bestera goaz. Protokolo hau erakundeen arteko elkarlanaren emaitza da, eta konkretuki 3 erakundek hartu dugu parte protokoloaren diseinuan, idazketan eta gaur onarpenean, eta hori da zuzen ere bai hontan jasotzen dena, ezta? 3 erakundeen parte hartzea, beraz hemen nirekin batera ditut 2 lagun, 2 kide, batetik Carmelo Martínez Sarobe, Hernaniko Ertzain-etxearen burua, Carmelo, eta bestetik baita ere Jose Manuel Arronda Guevara, Donostialdeko Osakidetza ziren izenean etorri dena. Beraz, hasieran esan dut, gaurko egun hau mugarri badala, neurri batean, aitzindari lanare tokatzen zaigu, protokolo bat martxan jarriko dugu, abian jarriko dugu, eta guretzat hori oso importantea da, bereziki gainera gaiaren garrantzia kontuan hartuta. Gizartean, zoritxarrez, gai honek presentzia handia du, emakumeek jasaten duten indarkeria gure bizitzan oso presente dagoen kontua da, eta beharrezkoa da administrazioak, erakundeok horren aurkako neurriak hartzea modu eraginkor batean. Beraz, esan gabe doa, honen garrantzia zenbaterainokoa den. Nik gauzatxo batzuk aipatuko ditut gainetik, eta gero seguruna aukera izango duzue kazetariok hemen dauden hemen badoko presentzia bat, protokolo honen lanketan parte hartu duten pertsonak eta xehetasunak eta jakin nahi bai duzue, gero izango dugu sartzeko. Baina nabarmendu nahi dut nuke protokolo hau ez dela utxetik sortu, baizik eta ja aurrekari batzuk edo bide bat egon dela honen aurretik. Batetik badago EAeko berdintasun planaren testuinguru orokorra, eta bestetik baita ere badago udal honek lehendik daukan emakumeen adikidetasun protokolo bat. Beraz, testuinguru horretan kokatzen da, esan gabe doa baita ere hemen inguruan ditudan erakundeek egin dutela lan bat honen aurretik, beraz protokoloak egiten duena da zehaztu, finkatu eta konpromisoak hartu hemendik aurrera lan egituratu eta antolatu bat egiteko. Hori da nik uste, honek dakarren hobekuntza edo aportaziorik nagusia. Ja ez dula balio hemendik aurrera gauzak nola edo hala egitearekin, egin behar direla protokolo honek ezarritako pauten eta jarraibideen arabera. Eta hori nik uste oso garrantzitsua dela. Orokorrean, orain arteko protokolo eta dokumentazioetan 2 arlo edo esparru bereizi izan dira. Batetik esango nuke dagoela detekzioa eta sensibilizazioa eta nolabait aurrelana egitea, indarkeria eragozteko, eta bestetik beste arlo batean dago detekzioa eta arreta. Protokolo honen esparrua kokatuko litzateke 2. hortan, detekzioan eta arretan. Eta gure helburua izango litzateke erasoren bat edo gertatzen denean hor modu koordinatu eta modu koordinatuan erantzutea eta jarraipena ahalik eta modurik egokienean bermatzea. Beraz hori da beste puntu bat, nik uste ondo jakin ematzen beharreko bat. Protokolo honek gainera diruz laguntza jaso du emakumearen aldetik, hori azpimarratu nahiko genuke, koordinazio mahai tekniko bat osatuko da bilakaera jarraipena egiteko, beraz koordinazio mahai tekniko horrek beste jarraipen batzordearen eginkizunak ere izango ditu, eta horrek behartuko baitu arreta handiz jarraipena egitera nola doan, nola aktuatzen ari garen, nola ari garen tratatzen tratatu gareko kasua. Beraz, nire aldetik hoxe dira idea nagusiak, nik hemen publikoki Usube udalaren izenean eskertu nahi diet bai Hernaniko Ertzain-etxeari, bai Osakidetza esiri gurekin izan duten jarreragatik, erakutsi duten borondatea eta interesarengatik, eta benetan sinistuta nago protokolo honek mugarri bat ezartzearekin batera etorkizunari begira aktuatzeko modu egoki bat martxan jartzeko aukera emango digula. Eta beti esaten dena, oso importantea, protokolo honen helburu nagusia da ahalik eta